Larrialdietako bat-biren app irisgarriari esker entzumen edo mintzamen zailtasunak dituzten pertsonak bat-birekin komunikatu ahal izango dira grafikoen bidez eta bat-bi SOS-deiak operazio pantailan zuzenean ikusi ahal izango den chat baten bidez. Erabiltzaileek gertaerari buruz egoki iristen duten informazioa eman ahal izan dezaten. App-a irekitzean, larrialdiekin lotutako 4 ikono agertzen dira, istripuak, larrialdi medikoak, sua eta larrialdi polizialak. Gainera, ikono bakoitzaren barruan, larrialdi mota desberdinak aktibatzeko aukera duzu, besteak beste. Sexu erasoa, genero indarkeria, gas ihesa, intoxikazioa eta abar. Dispositibo mugikur berria doakoa da, eta bat-bi telefonoaren operadoreekin botoia sakatu bakarrik komunikatzeko aukera ematen du. Aktibatuta badago, deia hasten den, une berean bidaltzen du GPS seinalea. Eta horri esker, balio handikoa izango da, bereziki, trafiko istripuetan, mendiko bilaketa lanetan eta abarretan. Lokalizazio zehatza beste zailtasun bat gehiago izaten den kasuetan alegia. Aldi berean, GPS posizionamenduari esker, azkar erantzuna ahal izango zaie komunikatzeko ezintasunen bat duten pertsonei. Posizioa automatikoki lortzen baitu, azalpenik eman beharrik izan gabe. Azken finean, larrialdietako bat-biren app berria jaisten dutenek, GPS sistemaren bitartez lokalizatzeko aukera aktibatu dezakete, eta datu medikoak ere eman ditzakete. Alergiak, gaixotasun kronikoak, horri esker, zerbitzua eraginkorragoa izan daiteke osasun larrialdiei erantzun behar izaten zaienean. Gainera, pertsona batek larrialdi abisua bidaltzen digunean, berak nahi duen pertsonari deitzeko harremanetarako zenbaki bat gehitzeko aukera ere emango zaio. Bat-bi SOS-deiak zerbitzuaren app-a Android eta iOS sistemetan jaiz daiteke, euskaraz naiz gaztelaniaz. Bat-biren app berria jaitsi eta zure larrialdietako jita sakelan eraman ezazu.